Baztertu alzaituzte behin eta berriz, sentitzen alzara mehatxatua? Taldeak ikusi aldu zurekiko tratu txarra eta ez dizu lagundu? Matoi bat edo batzuen jopuntua sentitu alzara? Jasotzen aldituzu esaldi mingarri eta gogorrak mobilan edo ordenagailuan? Arazoak loiteko? Jateko gogorik ez? Etxasulo bihurtu alzara? Kalera irteteko beldur alzara, eskolan nota jaitsi aldira? Agian bullying jasaten ari zara. Zure barruko korapiloa askatzeko garaia iritsi da. Hautsi isiltasun legea eta hitz egin ezazu konfidantzako heldu batekin. Sala ezazu egoera, ez zara txibatu bat, biktima bat baizik.